Kaixo guztioi, ongi etorri ezagutu zure bidea podcastera, non hezkuntza eta lanbide aukeren mundu ziragarria arakatzen dugun. Gu Aitana eta Danel gera eta gaur gonbidatu berezi bat dugu gurekin. Antxon Tomasena Errekako zuzendari nagusia, enpresen zuzendaritzan esperientzia handia duena. Baita ere, Eroskiko kontseilaria da, eta Gipuzkoako Foru Aldundian bai esperientzia daka. Egunon. Egunon. Mi eskerre, gonbidapenagatik, horre batzuekin hitzik eta gai nahi zen zeo zer erakusteko, gaurkoan. Hasteko Antxon, enpresa zuzendari zaren aldetik, zure ustez, zeintzuk dira egungo eta etorkizuneko lan munduan gaien eskatzen diren trebetasunak? Bueno, trebetasunataz hor badaude, oinarrizko trebetasun pila bat, leku guztietan azaltzen dianak, baina arlo bakoitza bere trebetasuna behar ditu ez. Hor teknologia dago, sormena, inteligentzia artifiziala, komunikazioa, moldagarritasuna oso importantea, gaur egun hainbesteko aldaketa daude eta erabatian momenturo aldaketa horitara bideratzea importantea da. Eta etengabeko ikasketak, niretzat izan da, nire bizi guzin, trebetasuna importantena. Baina trebetasuna gero arlo bakoitzan daude trebetasun berezi batzuk eskatzen dira, ez? Ekonomia arlora juten bagea, datuen interpretazioa, data analitika, horrelakoak, edo produzio industrialara juten bagea, robotika, elektronika, programazioa, hor trebetasun berezi badaude sektoretan, baina aurretikan esan dituanan, transversala hori denantza dira, importantiak. Eta denbora atzera egin eta zure buruari 16 urtekin ikasketa aukereketari buruzko aholku bat emango bazenio, zen izango litzateke? Ez dakit, 16 urte ez da adina erraxa, zertik hainbeste ideia pasatzen dira burutik, eta hori ordenatzera ez da erraxa, ez? Baina nik esango nuke denak esate dutena, gustoko zeo zer egin, baina 3 galderari erantzun, ez? Oso importantea. Bakoitzak, zein dian bakoitzen trebetasunak, oso importantea, eta nik uste dut, 16 urtetan ohartzen hasten zehala zein dian zure trebetasunak. Bigarrengo izango zen, zein diren bakoitzen helburuak, zertik bizi honetan helburu batzu badaude, helburu profesionalak, helburu pertsonalak, zer egin nahi nuke, non egin nahi nuke, nola egin nahi nuke, eta netzat 3. galdera importantena da, ikasu behar duana merkatuak eskatzen duen. Zertik hortaz ez da hitz egiten, beti esaten dugu bakoitzan nahi duna egiteko, gustokoa duena ikasteko, baina galdera hori egin barra da, merkatu zer eskatzen du. Gizartek ze motako zerbitzuk eskatzen ditu, ez? Eta hemen adibide bat badut, guain dela 3 aste programa bat entzunen, podcast bat, gazteri buruz, ikasketari buruz, eta neska batek, ez dut esan bar zer ikasizun, baina esantzun ikasketa bat egintzula, unibertsitaten, masterra berezi bat intzula, gero beste masterra bat ez egin nongo unibertsitaten, eta berak eskubide ez eukala lan haun bat eukitzeko, ez? Eta hor, nire reflexio izan zen, eske egindako ikasketak, klaro, berak egindako ikasketak 100tik lanpostu bat badago, eta beste ikasketatan 100tik 80 lanpostu bat daude, galdera hori egin behar da. Ez dela askotan iruditzen zaigu zeo zer ikasten badeu, lana izateko eskubidea daukagula, baina lanbide batzu badaude, eskaxago dianak, merkatuk eskatzen ez dituztenak, eta hor zailtasunak izan diteke. Importantea da galdera hori egitera, merkatu zer eskatzen du. Nik ingenieritze egin behar badut, ingenierioak eskatzen dituzte, edo kazetaria ikasi behar badut, kazetariak eskatzen dituzte. Orduan, zeintzuk uste dituzu izango jalak, etorkizuna izango duten lanbideak? Etorkizunan, hain aldakorra da, orain dela 15 urte, etorkizuneko lanbideak batzu zian, eta goin beste batzu dira, ez? Baina nik esango nuke hemen gauden eremun Euskal Herrin industria, eta industria eta zaztu itenga, baina industria arloan gauz asko daude, trebetasun asko daude aplikatzeko, eta ikasketa handi daude, robotika aldetik, inteligentzia artifizial aldetik, IKT, informazio eta komunikazioko teknologitan hor etorkizunak
nabarmenak dira, eta gainera eskaerak lanpostuk ordun eta gehiago sortzen dira, programazioan, zibersegurtasunan, leheno esan duen bezala adimen artifizialan, machine learning, blockchain, IoT, horrelako gaiatan. Gero beste arlo bat, nik ikusten duana, eta baita ere hor ados nago jende askokin, osasuna eta zaintza. Osasun arloan etorkizuna beti izango da, zertik osasuna hain importantea da denontzat, eta ordun eta garapena handiago daude, eta gainera garapena horiek zaildu egiten dute, pertsonan formakuntza, eta zaintza, ikusten dezute jendia ordun eta zaharragoa kopuru handiago dagoela, eta gainera urte gehiago bizitzen gehala, normalian, ordun horri bizi iraupena horreri nolabait kaso egiteko, eusteko, zerbitzu, produktu berezi batzuk beharko dira. Beste arloa, energia bereztagarriak eta jasangarriak. Eta hor, ez dut asko esan barrikan, zertik hori arlo klaro bat dago, ez? Eta netzat, arlo bat bada, etorkizuna handikoa da formakuntza. Zertik, hain aldakorra da mundu hau, hainbeste teknologia eta hainbeste sistematikak ateatzen nahi dira, formakuntza ikaragarrizko inportantzia izango du eta etorkizuna handia, nire ustez. Eta orduan superheroia bazina, ze trebetasun berezi. Ezan nahiko zen ituzke, baina enpresa mundu. Superheroe. Autogestioa. Beitu tontakeria, baina nire gabezitako bat da, ez? Autogestioa helburuak ezartzeko gaitasuna hori, estresa kudeatzeko, oso importantea, denbora kudeatzeko. Nik uste dut trebetasun, arlo horitan trebetasunak izatea funtsezkoz diela, norberaren ongizateari eusteko. Autogestioa, esango nuke. Zuko orduan nola gestionatzen zu pixkat? Estresa, eta nola organizatzen zea pixkat? Bueno, hori esan dut, ez? Superhero izango banitzen, hori gustatuko litzaidakela izatera, ez? Ta tamarez ez dut. Kostitzen zait estresa eta denbora, norberaren denbora, eta helburua pixka bat ezartzera eta planifikatzera. Baina nola egiten duan, denborakin, denbora asko dedikatuz, baina hori ez da soluzioa. Denbora asko dedikatzen diot gauzari, zenbat denbora gehiago dedikatu gauz bateri besteri gutxiago egiten diot, eta beti nonbaitetekan kalte puntuk etortzen dira. Eta ikasketak aukeratzeko zorian dauden ikaslentzat, zera aholku emango zenieke erabakiak hartzeko? Pues lehen esan dudanak, nik ustut gustoko zeo zer egin, baina hiru galderari erantzun, lehen esan duana. Bakoitzak zein dian bakoitzen trebetasunak. Nik ustut ikasketa batzuk egiten bai dituzu, zure trebetasunak azaltzen ez dianak, hanka sartzera bat izan diteke. Eta bakoitza bakigu zein dian gure trebetasunak. Ze helburu dauzkan bizian eta profesionalen oso importantea da, galdera horrei erantzutea, eta gero merkatuak zer eskatzen duen oso importantea, zertik neska hora sumatzen unen irratian esaten zunen, yo tengo todo el derecho del mundo a tener un buen trabajo. Claro, dena daukagu eskubidea, baina kontutan eduki behar da, lanbide batzuk eskaera handiago dutela bestea baino. Ikasketa batzuk etorkizuna gehiago dutela bestea baino. Eta hori neurtu behar da. Merkatua zer eskatzen duen. Gizarteak zer zerbitzugatik pagatu behar dizun o eskaera bat egin behar dizun. Importantea. Eta arlo profesionaletik kanpo, baldago zure ibilbidean eragin positiboa izan duen trebetasuna? Ez da trebetasuna denez, baina esperientzia esango nuke. Ni bidaiatzera asko gustatzen zait, asko bidaiatu dut bere garaien, eta bidaiatzera importantea da beste kulturatan ze baloreak dituzten ikasteko, ez? Zartik askotan gu balore batzu ditugu, baina mugitzen zea 5.000 kilometro eta beste balore batzukin jokatzen dute, ez?
Eta hori ikastera, eta zergatikan dituzten balore horik, edo zergatikan duten izaera bat, niri asko erakutsi dit. Beste gauz bat, ikaragarri erakutsi diana, da auzolana. Gaur egun ez da asko existitzen, baina herri proiektutan parte hartzea ez lan aldetik bakarra, baizik eta kirol arloan edo kultura arloan o horrelakotan. Auzolanak erakusten dizu talde lanan lan egitea, erakusten dizu lana egitera diru premio ez daukala, kasu hortan, baina baizik eta beste klaseko motivazio bat edo ilusio bat sortzen dela, eta hori netzat oso ona da. Eta guain nago kriptodibisakin, erabat sartuta, kriptodibisak ikaragarri gustatzen zit filosofia hori, blockchainen, teknologian, oinarritutako ekonomia bat nola sortu daiteken, ilusio handi egiten dit. Orduan, liburu pila bat irakurtzen ditut, ekonomia munduan edo aktibo mundutan gauz berrik ikasten nahi naiz, teknologian baita ere gauz berrik ikasten nahi naiz, eta hor nabil, bueltaka, denbora dudanen bintzat. Eta zuk talde lanak ze garrantzia duela esango zenuke? Talde lanak, komunikazioa. Komunikazioa eta bestengan errespetoa, oso importantea da. Talde lanan lana ondo egiteko, bakoitzak errespetatu behar du, bestekin behar duen lana. Eta sobretodo komunikazioa behar da. Asko hitzein behar da. Komunikatzera bakarrik ez da asko hitzeitera. Komunikatzera da gauzak behar den bezala esatera, behar den momentun esatea, konpartitzera bakoitzan ideiak, hori da komunikazioa. Baina funtsezkoa da komunikazioa eta errespetoa. Antxon, horrela bukatuko dugu ez dautu zure bidea podcasta, eta mi esker tortzagatik, eta zure esperientzia partekatzeagatik, bai? Eskerrik asko, venga, ez da arte.